gogorra, gogorra, bai, historia. Gidoi poli, oso polita da, nik geroago irakurri dut, oso ondegin da da, nire ustez, eh? Eta orain barrodajean sartun da, ikusten dute zela tratamientu ematen dana gidoiari ona den, eta lehen esan dutena, hain giro zintzoa da, giro hain polita da, hori lanean igarri egiten da. Eta lana ondo egin da bat dago, ba, beti usten duzu, ba, publiko be, hori, lan hori harinago hartungo dagoela berentzat, ez da. Baina gidoia oso polita da, gogorra, eh? Gogorra, gogorra. Barbara Taukan pertsonaje oso polita da. Baina garen, eske posinago, regaltik beste gozo askoetik, Barbara antzerkian irekin hasi zen, Madriden, eta lehen bere, berekin berrizagotea eta beren urte ospatzea harinu nixan zen, ba, gauza asko pasatzea pelikula honetan eta horregatik posinago. Eta gero baita, Mikel, zuzendariarekin, etzea, konpartitu batera bizi izan gara. Ni goenkale egin eganean, bere bizan produktora berdinean, eta pizu baten, biok, eta ni erropa probatzera etorri nintzenean, ikusi nagoen pasillo eta tegeta dino, hombre, ¿qué haces aquí? Da, berak lan, da, beldurrez edo, lotzatuta dios, ba, soy el dire. Ha, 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 ganera aktore artean hori komentatzen dugu. Zeberak emoten dago detailetsua zeuri, zeuri bakarrik, banan-banan. Bai aktore batzeri, aktore zabateri, fin-fin, alan nahi dut egitea, beste modura egingo dugu orain, da, klaro, zuk alan be, guztu egiten duzu lan, ez da? Da oso, oso, oso gozoa da, oso gozoa, bai pertsona moduen eta bai zuzendari moduen. Nik orain, lau hilabete, irakurri neban alako bertoko egunkari baten. Mikelen artikulu bat azelan irabazi zuen Kastilla Leonen lako dokumentalak edo zine txikia edo dokumentalak edo hori zer zer lako sarien bat hartu bala eta hombre, esan eban hemen dago Mikel, eta postu nintzen. Baina hortik, gero ikustera, bulegoetan eta bere modu hain hain gozoa dinez ez eta kutxuna ez da esatea eske soy el dire beldurrarekin ez da.